Hala, zueni lasterritza emanen dugu ere, abiatzen dugu main inguru, solasaldi, interaktibo eta espero dut interesgarri hau. Kasu mamar dut ez sobera fite mintzatzea, ugaiteko denbora itzupenaren zat. Lehen itzuli bat eginen dugu bakotxari, eginen dut, komita bakotxari, pixka bat bere ibilbidea kondatzea, 3-4 minutaz, nor diren, emazte bezala, emazteak lehenik, emazte egileak, ama familiakoak, langileak, artistak, emazteak, orduan batzuek errandate ekintzaile hitz hori ez zutela maite, agian ukanen dugu horren aipatzeko edo eztabaidatzeko parada ere bai, baina hasteko mil esker zueri ere, hemen izaiteagatik. Eta hasten gira, hola, ordena honetan, xarrenarekin, zira kexatuko. Leoni ager garai, heldu zauku siberutik, hala, 78 urte, xarra, gaur egun gaztea gira horreino, adin hontan, baina badu zer kondatzeko. Osagarri mundua biziki ongi ezagutzen du, edizain, kudeatzaile ere, berak kondatuko daukun bezala, hautetxi abertzale ere, horrek emaiten du kutsu bat gehiago, beraz hau erran eta besterik zer. Hartu mikroa, hala. Leoni Agergarai. Eskertan txika, agur dener. Hortin hitz laburez erraiteko, Siberuan sortu niz, ebentik 1 kilometrotan, bena mendialdian. Laborari familia batetakoa niz, baginen 5 haur, eta bereziki, ziek itxas bazterra gozatzen bali maduzie, nik mendiak eta kanpo zabalak beste baneaz gozatu ditut. Erizain estudioetan txunintzen baxiset rat 18 urtetan, arrazoi gehien batentako, ene aitaik errametzeitan, ez dut behi bat hilabetero saltzeko zu eskolain pagatzeko. Mesia argi zen. Ordien 2 urte eta hobosiko igandut baixen, eta ene ametsa zen herrilat ahajitia. Eniz heben dien emazte zumaik bezala idazle izan, bena ene biziko lerkiak idatzi dutu salpetrieran, ospitale famatian, zen eta osterditzeko geratokia aizo lehena benien. Bena trena ezin hartuz etxeat ahajiteko nahinien bezain pisu. Estudioak urrent eta ene libertatia erosi dut, pakatu dut beraz estudioak eta etorri niz berriz mauleat. Urte zumaiten buian ospitalia utzi dut, jun niz berriz estudio egiterat, lan desetan hartatu dutut beste talde ehun bat lagunekin adinetakoak beren etxean, hoizen ene ametsa, nun bizi han egon eta han hil posible bada, normal den bezala ene ikusteko manean, eta herri indarrez, Siberuan bazen kontratu berezi bat, Frantziako gobernuekinekina, kontra de pays famatu hoi, eta horren barnen bazen Siberuan berregitura baten jaikitzeko nahia, holaz etorri niz, diala 25 urte, berriz Siberulat, eta hor berlana egin dut, eran nahi beita, adinetakoak hartatzen guntiala talde tipi batekin etxetan. Ene biziko xantza izan da, zen eta ametsa benien non sortuik benintzan lan egitea. Untsa komprenitzen dut, beste zumaitek mundu zabala nahitiera bizitatu, nik ene ametsa butu dut eta hori retretan izatez, jarraikitzen dut amets hoi. Hala, minutu. Bai. Hala, mil esker Leoni, beraz, hautetxi historioak eta horiek ondatuko dituzu bigarren hitzartzean, eta orain anuntzi arana. Bai. Hala, hau ere erretretan, baina
Hala, hori ez sartua, beti lanean, eta bai, idazle, gehiago mitologia kontuetan zagutzen zaitugu, baina zure ibilbidea ipatu behar bazinu. Bai, ni Bizkaia eta Arabaren arteko herri txiki batekoa naiz, orain ez da txikia, baina ni sortu nintzenean bai. Eta 1957an, beraz orain 50 tanko ditut. Eta, azken 40 urte hontan Angelun bizi naiz. Eta hori, nire ibilbidea, nire arlo maiteenak dira euskal mitologia, eta gero euskaldun emazte gisa izan naiz kolektibo batean, kolektibo feminista batean, bortizkeria sexisten aurkako kolektibo feministan. Eta nahi nuen, nire bizitza baino areago hor bi arlo horietan, behar bada arlo batean bakarrik, zertan ari izan nahi zen. Badakizue, kolektibo horrek beraz lan egiten du bortizkeria sexisten aurka, hilketak, sexistak eta bortzaketak ez daitezen pasa komilet jalaposten, jendeak jakinditzan gertatu direla eta horrek kontra bagarela. Hori denek dakizue, baina nik aipatu nahi nituzke, gero behar bada, hurrengo 10 minutuetan, beste lan bater eraman ditugu hortan, nahi baduzue, bortizkeria sexista da, sexismoaren alderdi odoltsuena eta krudelena, baina alderdi askoz zabalago da, eta da bazterkeria, emazten bazterkeria. Eta kolektibo hortan ere lan egin dugu hizkuntza sexistaren inguruan, eta ni oso begikoa dut alderdi hori, eta hori adieraziko dizuet. Eta gero denbora balin badugu, behar da emazteak euskal mitologian, baina ikusiko dugu. Nola ez den euskal mitologian ez da inundik ere matriarkalismo eta horako askotan entzuten diren gauzak, ni ez naizela doz eta behar da okazioa badugu hortaz hitz egiteko. Bilesker, Anutxi, itzen maiten dut orain Magi Zubeldia, hau ere artista, idazle, erakasle ere bai, ama familiako, beraz hortaz bestalde, Magi? Bai. Ni Donostian sortu nintzen eta haurtzaroan etorri nintzen, beraz, Ipar Euskal Herrira. Baina Ipar Euskal Herrira etorri baino lehen landetara joan ginen, arrazoi ekonomiko politikoengatik, 1976an ni aurra nintzela, nunbaitean sentitu nintzen oso deserriratua edo, errogabetua, nire tokiz kanpo. Eta xutik atxiki nauena momentu horretan izan da zinez euskalduntasuna. Hori oso argi bai genuen etxean, euskaldunak ginen, eta gaur ere nungoa naizen galdetzen didatenean xuxen erantzuten ez badakit ere, ez dakit esaten ziburutarra naizen, naiz eta 40 urte baino gehiagoan egon, ez dakit xuxen nungoa naizen, baina nor naizen bai. Eta uste dut kulturalki euskaltasun horrek xutik mantendu nauela, ezurdura baten modura ez. Eta gero lanbidea ere nunbaitikan ere irakaskuntza hautatu dut, baina zehazkan, hau da, euskaraz irakastea hautatu dut. Eta sorkuntzak eta egiten ditudan musikagintzan ere ari naiz, eta hor ere beti gehienetan euskaraz aritu naiz. Hau da, emazte gisa bai, baina eta inungo ordenik egin gabe, uste dut pertsona naizela, euskalduna naizela eta emaztea naizela. Eta hiruak bat egiten dutela, eta horrekin xutik nagoela edo saiatzen naizela, xutik egoten. Bilesker, Magi, uste dut hori dela harri gorria, emaztea, euskalduna, horiek biltzen gaituzte itzoliak, aipatu dituzun itzoliak, zure onduan Itxaro Borda, amikustara eranen dugu. Naiz Baionan sortua,
Hala, langile eta idazle, hemen nola ezagutzen dugu, baina bere ibilbideaz gehiago janen dauko berak. Bai, da ez dut iduri, baina bai honan sortua naiz. Eta naiz, eta bai, da horagarri herri txikiko naiz, handut familia, handitut anaiak, laborari, beraz laborari alaba naiz, 7 aurride gira, oraindik. Eta denek badugu lotura bat, lugari, lantzen dugun lugari, bat ere mitologiarik eta nostalgiarik gabe lantzen dugun lur hori. Eta mutikoak lurrean gelditu dira, etxean, eta neskak denak hirirat pasatu gira. Eta orain denak bizi gira Baiona inguruan, eta Baiona inguruetan. Nahiz eta ikasketentzat, historia ikasi dut, Pauen, beraz Pauen bizi izaniz. Parisen ere bizi izaniz, zonbait urtez ene ofizioagatik, hemen anuntxiek aipatu duen letra la post, ebe justoki, letra a la post horren pasarazteko, ni horrentzan. Edo ez pasarazteko, ere greba egunetan, hori parentesi sartzen. Hala, beraz, Parisen egon nahi zonbait urtez, eta azkenean nik ere, Leonik bezala, nahi nuen berriz herrirat itzuli. Eta beraz, izendatua izan nintzen Mauleerat, eta Maulen pasatu ditut 10 urte. Eta 10 urte horiek izan dira enetzat aski bereziak, urte zilarrak egan dezake. Segurotar bat gurutzatzen dudalarik orain sistematikoki, automatikoki segurotarrez nintzonatzaio. Eta hori da gauza bat arras bitxiaz, eta ez baina ez bat ere leku urtakoa, eta anitzetan hanientzalarik erraiten zautaten, zu manesina, manesetik, ez da haize honik, ez da jende honik, eta beste. Beraz zen ere, molde batez, arrostasuna, gure herrian bertan, bizitzeko molde bat. Dramatizatu gabe ala ere, baina ala ere, zen esperientzia berezi hori. Eta orain badu antxuago urte, bai honan bizi naizela, beraz, ahas hiritartua naiz. Maite dut hiriaren anonimotasuna, eta naiz eta ene ofizioarekin anonimotasun hori ez den bat ere zaindua. Hori guztia egiteko, esperientzia bide horrek hasi duela ene literatura. 14 urte dituen ez gehoztik publikatzen dut. Hasi nintzen herria astekarian, eta gero hainbat aldizkari eta astekaritan. Liburuak ere baditut, novelak, poesiak, artikuluak, zutabeak, eta beste baratze goxo bat, baratze sekretu bat, baratze kutxun bat, kantuak, kantu letrak idazten ditut Euskal Herriko kantarientzat. Izan Euskara Batuaz, izan Segurotarrez, eta hori da, asko gustatzen zaidana, zenta iduritzen zait poesiak, behar duela bere azken klimax handi hortara tertzeko musikaren laguntza eta ahots fisiko baten laguntza. Gerokoak eta gara, ene bidearentzat. Esker itxaro, duzu, denak sortzaile ditugula eta entzun dut ere elgarrizketa bat egin duela Fantastuli Balirekin, France Bleu irratian, eta beraz ikusten duzu ez zubi ederrak egiten diren ere idazle, artista eta emazteen artean. Segitzen dugu, Maialen Etxeberri hau likukoa dugula erran behar dugu, eta honen entzinean behar dugu xutik egon. Maialen miarriztara, mediku ginekologoa, eta hautetxe ere, eta horrek ere denbora hartzen dut. Zure eta Euskara arduradun horrekin, eta hortaz bestalde, zure bidea, Maialen? Bez, egunon deneri, eta anizo goma. Hori ez duzu ganan, hori ikasi dut. Ez gaiten nien anizo goma, errengo du egunon, hanbak bada.
Hala, bombez, ni azparnen sortu naiz, eta tipi-tipian joan ginen Bordaleak. Eta Bordalean egin dut eskola eta hori guztiak. Eta finitzeko pasatu niz bez unibertsitatean medikuntzan ikasteko. Eta hori ikasita berriz dinezunat eta denez ospitaleat bi urtez. Bi urte horietan ditut urgentziak. Eta gero berriz joan ez Bordaleat. Zen orduan, me 68 pasatu zen hortik, eta bazen mugimendu handi bat emazte alde, eta orduan bezendako egin dut ginekologia, ez dakit, anta hori egin dut. Eta gero berriz, bazen mugimendu handi bat, eta bazen hanitz ikasteko eta bazen libertate hanitz orduan. Gero enegrina zen galtzen dugu hanitz, gero behar bai patuko dugu. Eta bez berriz dinezunat, eta niarritzen konsultategi bat eman eta ezagri dut. Eta ere azparnen egun bat hastean. Hori arrastatu dut, eta niztono erretretan, antxo. Gero beste kasketa bat badut, hemen enetzako, hemen ditenginen usu, Bordaletik usu ditenginen unat, eta hemen enetako behartzen nintzatu eskola. Hola zen, normalki hola zen. Eta gero jenizunat, eta ikusi ditut, jende zonbait, jakasabe berri, eta hemen ezin hor, abertzalen alde nahi zuten miarritze muitu. Eta orduan sortu niz, eta hirugarren mandatua dutenen, eta karga horrekin. Hala, gu eta autetxi eta gero ukanen dugu parada segitzeko, sola saldia. Emaiten dugu hitza Pantxika Teilebiari, dantzari, koreografoa dugu, azkainetik heldu. Eta hortaz bestalde, Pantxika, ratxalde ontzuri ere. Ratxalde ontzuri, zer kontatu bizitza bat komplikatua da. Aizpa bat eta nahi bat duz, eta familiari osoa txikia. Dantzaren grina ez dakit noiz agertu zen nire gorputzean, baina uste dut anksiolitiko ederra izan zela nera bezaroa pasatzeko, eta dantzari izan nahi nuelarik, Zari izan nahi nuela formulatu nuelarik, amak santzidan ados, baina ez, doni badero itzunen lehen lehoan, ambizio pixkat gehiago izan beharko duzu. Orduan, aitatamen laguntzarekin eskerrak, 3 urtetan behartu duen nire maletatxoa eta dio nuen Pariseruz. Han Pariseko kontserbatorioan ikasketak egin, eta bizitza joan ahala ere zauritu, berriz jautsi Euskal Herrira, eta hor berriz osatzeko, uste dut berriz nire sustraiak atseman dituela, eta Euskara ikasi, nanuntzi izan duen Baionako Euskaltegian erakasle bezala. Eta hor berriz beste sortze bat ez, Bordaleruntz, non espainol eta euskarazko ikasketak egin dituen. Baina ez zen nire mundua, argi ez nuen ikusten nire burua ez itzultzaile ez erakasle gisa. Eta dantzari berriz lotu ahal izan nintzen, eta azken finean gehiago koreografo nintzela berez betzidanik ez eta interprete. Eta ez da ikasten koreografo izaiteko, ez da eskolarik. Beraz zure burua behar duzu bota uretara, eta hor
laguntza izan nuen nunbait Biarritz kulturan hasi nintzen lanean, deke sortzelarik, eta, oraindik hor da, eta orduan ikasi nuen, ez baita erresa uste dut, publikoa, koreografikoa den obrari hurbilketa horren emaitea, eta ikasi nuen agian mediazio lan hortan obra hau koreografikoa publikoari ekartzen, ez, nire medioekin, eta hor, joan ahala ikusi nuen agian izango duela parada nik ere koreografoa izaiteko eta konpainia bat muntatzeko, hor gurutzatu nien, Demon Bizer jauna hor baita, malgo ikastetxean zen garaian zuzendari. Eta egia da, hausartu eta konpainia bat muntatu, egirale izenekoa, orain dela 16 urte, ja. Eta hor, agian gero aipatuko dut, ez dakit zertara etorri nahi zen, hofe. Ramiro Gaietz, Bibiani, emazte gizon, ez bat ere hortan, fluiditatea sekatzen dut. Baina agian gero aipatuko dut nire obra koreografikoa eta berez uste dut, ez dakit zuen entusatuko zaizuen, baina komentatzen alko dugu, eta... Dudarik ez, entzika. Dudarik ez, zure ibilbidea nire ama familiako kudeatzaile ere aipatuzu girale, ez da bakarrik sortzea, koreografo izaitea, baina talde bat berda kudeatu eta horrek ere ekartzen dituen zaitasunak egunerokoan, aipabitzak ezko. Polin goel, hau duguan puntia-puntian, ordean zu untsa horroi balimaniz bretoin daja sortzaz? Ez? Hemen goazila sortzaz? Uste nuen zure jatorrian, bazirela, jatorrian horreiniz. Baina guretako hasteko Euskaldun berria, eta hau ere azpimarratzekoa da, eta Euskal Herria zuzenean festibala hemen egiten den festival alternatibo interesgarrienaren koordinatzaile oraindik, uste dut. Beraz, pixka bat zure ibilbidea? Bai, orduan hemen sortu nintzen, baina nire gurasoak ez ziren Euskaldunak. Horregatik... Jatorriz. Eta azparnen nintzen nintzen, eta hor Euskara ikasi nuen ere bidunean eta hori. Eta gero garazira joan nintzen miseora, eta han sakondu nuen nire Euskara, eta lagunerikin berezki auskartzen zen Euskaraz mintzatzea, eta hor egiazki ikasi. Gero orain ikaslea niz oraindik, baina langira ere, ikasi dut leku desberdinetan, 18 urtetan joan niz Quebecera ikastera, zientzia politikoak ikasi ditut han, Bartzelonan, Tolosan, Bilbon eta orain Baionan doktorego bat prestatzen dut zuzenbidean. Lan egiten dut bereziki torturari buruz, Euskal Herrian izan eta den torturari buruz, 1960 gaur egun arte. Eta bestalde, EHZ eta elkartean laguntzaile naiz, koordinatzaile gisa orain arte, usten aliniz, emeki, baina bat gu lau urte Euskal Herria zuzenean elkartean sartu nizara, ez bat duzu ezagutzen, elkarte horrek antolatzen du bereziki festival bat, orain Ekornen, festival hori alternatiboa da, balorean iztitu eta bereziki Euskararen sustapena, feminismoa, Euskal kultura, Euskara eta hainbat balore portatzen ditu eta duela lau urte orduan sortu ginoen talde feminista eta agian hori aipatuko dugu ere bai, aski berria baitzen festivala horretan ez bortxaz feminismoa aipatzea, baina gauzatzea talde osatu batekin osatu bat eginez. Hori da. Esker Polin, ikusten duzue film hain eta gomita anitzak ditugun, bakotsak bere arloan, baina hala ere hitz batzuk lotzen dituzte, batak eta besteak, Euskararena, denak Euskaraz mintzatu zauzkigu, eta erakutsi daukute atxikimendua duten Euskarari, lujaldeari ere, hainitzek joan izan behar dute Euskal Herritik kanpo ikasketentzat edo beste, edo lanarentzat, baina denak
itzuli dira nahitarat, entzun duzue, ez, eta sekulan izan beharrez, beraz hau ere interesgarria, eta nik uste dut denak sortzaile direla. Egile eta sortzaile, baina hori aipatuko dugu bigarren denboraldi batean, eta joanen gira reportai baten bidez, Marisan Minaberriren ezagutzerat. Marisan Minaberri zendua da, zaina aspaldi. Emazte xume-xumet bat zen bankan sortua, bankan, Euskal Herri Barnekaldean, baserri giro batean hasia. Eta jende gutik, azkenean, Ipar Euskal Herrian ere ezagutzen dute Marisan Minaberri, alta idazle bikaina izan da, eta ez naiz beldur hitz horren aipatzeko. Eta egin genion... Vous demande... Là, ça marche. Désolé. Beraz, Marisan Minaberri egin genion elkarrizketa bat, eta pixka bat bere ibilbideaz, eta ikusiko duzue aski ongi lotzen dela ere hemen aipatu diren, entzun diren aurkezpen hauegi guziedi, eta da ere pixka bat mazte xume hunen biziaren lekukotasunen ekartzeko gogoa duela. Prest dugu? Begira dezakegu? Hala, 5 minutaz, bat. Hemen beste lekukotasun bat, bankar emazte hunena, bere bizian kasik Neork ez zuen ezagutzen, partitu zen bankatik urrundu zen, ustaritzen bizi izan da, eta bukatu du bere bizia landesetan, eta nolazpait ospea izan du oskorri taldeak diska agertu duelanik. Eta biziki poliki, biziki xumeki, ikusten dugu ze lan ikaragarria egin duen, ze altxor ikaragarria utzi duen bere inguruan, eta gaurko belaunaldientzat, baina ere biharko belaunaldientzat. Hemen badira erakasleak, eta badakit hainiz baliatuak direla bere kantuak. Eta ezagutu du Itxaro Bordak, Marisan Minaberri, idazle bezala, emazte bezala. Pixka bat, horretzapen bat edo beste, nor izan den Marisan, balio baitu hala ere aipatzea gaurko gaiari begira. Nik uste dut, nik baino gehiago beste zenbaitek ezagutu dutela, gutxik baina ezagun herria inguruko jendeak ezagutu du, eta nik ere herria astekariaren bidez irakurri ditut Marisan Minaberriren bertsoak. Andere Atalki, bere sorretxearen izena hartzen zuen izen goiti gisa, pseudonimo gisa. Beraz, horiek izan dira Marisan Minaberriren hatzak eman dezagun irakurle gazte denbora hortan, irakurle impenitente gazte denbora hortan. Guzia behar nuen irakurri eta sekulan etzen aski. Horren pixka bat kalmatuak gira du ere. Gaiteko, hortzen Marisan Minaberriren lekukotasun hori, bertsoak, eta bertso horietan, hirurogeiko hamarkada hortan, bakarra zen, emazte bezala, bertsoak idazten zituena, eta ene ustez ere, bakarra zen, euskaraz idazten zuen. Ez dute ganen gure belaunaldiak gauzak aldatu dituenik, bena, larogoiko hamarkada arte, bakarra zen, gero maiatzeko belaunaldia atera da, atera gira, gu ere, emazte gehiago pasaratu gira euskaraz idazten. Baina iparraldean bederen, eta uste dut hegoaldean ere ez zirela hainitz, emazte bakarra zen. Eta beti, bazuen alako aire kokin bat, bazuen ironia bat ere bazuen, ez gaiztoa, baina ironia bazuen, eta baserritar gunetako jenden ironia hori, umore hori, iraupena, nola egan, iraupena bideratzen duen ondasun hori, bazuen, eta beti emaztea aipatzen zuen, goiniz bertso batzuetaz, emaztea bertsolari irudikatzen zuen, harako eztabaida bat sogarazi zuen, herrian, eta erantzun gisa, ezponda eta horako orduan bertsolaritzako kadorak zirenak,
Ponda, Alkat, eta horiek errapostua emantzakuten bere ala emazteak sukaldetan. Hala, bite egina zen. Eta hori zen giroa, eta horregatik behar bada nahiz eta bertsoak publikatzen zituen, artikuluak hainitz publikatu ditu. Euskal aldizkari eta astekari askotan, ez da bakarrik herria izan. 60ko hamarkadan, 50ko hamarkada hortaik hasi zen gazte-gaztea, gaztentzat idazten, sokorri eta horako astekarientzat, hilabetekari zirenak ere. Beraz, beti idazten ari izan da, eta idatzi ere du zati bat frantsesez, Basque Clair, hortan, eta hor, seur aski, luma estimatuetarik bat zen. Euskaraz etzena, Euskaraz etzuen behar da inork ikusten, eta izengoitiarekin izkiatzen bari mazuen gare gutiago. Eta zergatik izengoitia, ez baitzen egiten denbora haietan emazte izan, eta emazte izen batekin izen betzea bere artikuloa, hori zen, sinpleki egiteko. Etzen ohiturarik, etzen egiten, etzen bekatu bat, baina etzen egiten. Etzen ongik ikusia, eta beraz, moldatzen zen, orduko kakotxen artean legean, orduko sozial edo jendarte lege hori, gizarte eranen dut aldi hortan. Egiazki, gizarte jende hori. Eta uste dut, lan handia egin duela egan duzun bezala, Pantxika lurazpian bezala. Infra mundu batean bezala. Eta Xoria kantari hori, eman dezagun, nik etxen ikusi dut, magurten ituelarik, Pariseko osaba batek, igortzen zizkigun, bere Maizamina Berriren liburu hori, diskoa ere ukan dugu, eta ere, 60 hamarkadaren hasieran, oraindik ere erabiltzen dudana, hori da, haize garbiaren hiztegia. Euskara, frantsesa, frantsesa, euskara. Eta hor, orenak eta orenak eman zituen lanean, haize garbia elkarteen daiako elkarte bat zen, edo da behar bada oraindik. Eta beraz, lan horren hatzik ez da ageri hiztegian. Ez da ikusten, Maizamina Berrik egin du, biltze lana, jotze lana, lan pratikoa, agertzen da bakarrik, haize garbia elkartea. Bera badakigu, berak, orenak eta orenak, orduak eta orduak pasatu zituela, hortan, Arritxelar bezalako baten zuzendaritzapean. Eta uste dut, nahiz eta itzalpeko lana eman duen, egin duen, zerbait transmititu daugula. Orain idazten dugun emazte belaunaldi honi, eta behar bada, berak guri, guk ondoko belaunaldiari egin transmitituko dugun, baino gehiago transmititu dauku. Eta gitu lertzen duzuen. Oraingo belaunaldi berriak, eta badira iparaldean, emazte idazle berriak, gazteak, eta beste, hori osasun on baten seinale da kultura mailan, horiek erresago dukete, potentziala erabiltzen du, dukete normalki gure eta Maizamina Berrik den denboran baino. Baina ez da segur ere, ez da segur zen eta giz arte euskalduna beti hor baita irabazten diren lur mutur metro kuadratu horiek berriz errekuperatzeko, ahal bada. Maizamina Berrik ere bazakien, nahiz eta isilpean egin dana, bazakien, eremua irabazten dela. Eta nola irabazten da, idatziz, lanean ari zanez, ez kasu eginez bazterretan egiten denari, ez kasu eginez sozietate batek matxistak. Ez den behar bada kontra, behar bada ez toakio denborari, hitz hori, baina gizon sozietate batek bere jatorrizko jendartean
jendarteari jasan arazten dion plomuzko tapa horren kontra, ari zanez. Hori zuen, uste dut argi zuela, eta zenbait artikulutan ez du argiki erraiten, baina senditzen da, nola egan, indar eta kemen hori, emazte gisa, euskaldun gisa, biztan dena, jende gisa ere, baina emazte gisa ere senditzen da bere ekin hori. Ez dakit ekintzaile denez, nik uste gehiago dela idazle handi bat, gainera. Orain, konturatzen gira, ze ekarri daukun, ze eman daukun, eta askotan hori da, garaikideak girenean, ez gira ohartzen, aldamenean ditugun sortzailetaz ez ditugu balorestatzen, eta euskal idazleak, sortzaileak ere batzuetan, indioak bezala dira, hoberenak, ilondoa. Hori da. Emazte xumea, baina nala ere eraikitzailea, eta nubet aintzindaria, ere, ara, hola erraiten alduko, ara. Interesa baginuan horren aipatzea ere pixka bat, berriz lekuko bakoitzari hitza eman aintzin, bigarren mahin itzuli juntan, hasiko gira beste puntiatik, badakit Polin eta Pantxikak, Polinek eta Pantxikak laster joan beharko dutela ere, beraz hitza emaiten diot lehenik Polinikoeni. Emazte izan gaur Euskal Herrian eta munduan, hemen badira ere mundutik etorriak direnak, baina emazte izan, ara. Zer egan nahi du horrek, zuretzat, zure egun guzietako egin beharrean, edo egin bidean. Zaila da, hastea, ale. Bai, gaur egun zer den munduan ezakit eta ez niz mintzatuko mundu guziaren zat, baina bederen agian Euskal Herrian. Hori da. Ez dakit erez emazte guzien zat zer den emazte izaitea, baina Zuretzat da bizitzea, jadanik eta ohartzea hori da oino gizarte batean girela eta ez jendarte batean, eta badera orain seksismoa eta behar dugula borrokatu, hori da nire alde borrokarari hori, eta anuntzi bezala eniz etortzen nire burua erakusteko, etortzen iz ere EHZ-aren barnean sortu dugulago talde bat, eta talde hori horrek eramaiten du lan bat, feminismoaren inguruan. Zergatik, zenta ohartu gira, gaur egun aixe feminismo hitza edo emazteen lekua onartua zela, edo bederen pentsatzen ginuen, baina egiazki egunerokotasunean ohartzen ginen lana ez zela bortxaz egina beti, eta nahi izan dugu gure festivala, gure elkartea pixkat tresna bezala erabili, festa guneak edo feminismoa garatzeko lekuak izaiteko eta esperientziak egiteko. Horregatik sortu ginuen talde hori, sensibilizazio bat eramaiteko, baita ere gogoetak eramaiteko, horregatik antolatu genituen hainitza hitzaldi, eta ere gure gitarau kulturala sehatzen ginen antolatzea horrekin, artista gomitatuz, adibidez emazteak gomitatuz gure gogoeta lekuetara, eta aipatzeko haien ikuspuntua emaztea izateagatik eta sortzailea, eta piskat kultura eta feminismoaren arteko lotura eramaiteko, baita ere festa giroan gure ideiak egeskiago pasarazteko edo beren horietan plazazteko. Gero emazte izaitea Euskal Herrian ezakit. Provokatzaile izan ediz pixka bat, baina justo zuri hitza eman aintzin, ikusi dugu Marisanen garaia, eta akit, nire esperientzia txikiarekin, pentsatzen ahal nuke Marisan garaian, zailago zela munduraz emazte bezala agertzea, emazteak badakigu, Euskal Herrian ere, emazteak eta bereziki baserri munduan, postaldea gutxiago zartzen dut, hirigune hori, baina emazteak prestatzen zutela janaria, bazkaria, eta baskaiten zirela sukalde sokoan,
eta besteak zerbitxatu ondoan. Eta holako gauza batzu, eta gaur egun, pentsa daiteke, sinpleki, berdintasun bat badela, bereziki gazte mundu hortan, eta gutiago, ahoila gutiago behar litaikela izan, emazte eta edo neska eta mutikoen artean. Beraz, zer sendimendurekin zira, ze behar senditzen duzue, zer nolako beharrak, horren aipatzearen beharrak, zuek gazte bezala ere. Bai, biztan da, gauzak aldatu dira, baina ez du egan nahi beste arazo batzuk, edo ikusten ez ginituen gauza batzuk garatu direla ere, bai, biztan da, emazten negua ez da bortxaz beti sukaldean oraindik, eta dependi non, baina adibidez lanbideetan, edo ikasketak hautatzeko momentuan, edo gomitatua, arlo zientifikoa aipatuko dut hortan egiten dudalako, baina zuzendari bat atxemaiteko, edo mutikoak ikusten da mutiko gehiago irakasle gisa universitatean, adibidez, eta hori egia da, eta lanbideetan ere bai, enpresetan, eta azkenik berriz aipatuko dut bestarenaz, eta agian oraiko besta eredua berriagoa da, eta hori aipatuko dut, zenta ez dut pentsatzen besta berdin egiten zera garaian, eta ikusten dugu besta handietan, Salferminetan, Donostiko bestetan, edo Baionako bestetan sexismo eta machismo handia badela, bortxak eta aniz badirera, ez beti salatuak, eta salatuak direrik ere prozedurak ez direla bururaino eramanak, eta abar, eta nire ustez ez da bortxaz ber arazoa, baina badira oraindik, eta ez da arrazoin bat ez aizina segitzeko, izan gabe moralistak edo ala, baina guk nahi duguna pasarazi da sensibilizazio bat, eta nahi dugu ere elgerrizketa bultzatu, baina ideologikoki nire ustez erradikalak izanki, otu baita nire ustez atera bide bat. Eta ere nolazbait gizonaren eta emaztearen ardura berdinak direla, ez? Ez dira gizonak eta emazteak elkarre kontra jenaurka eman behar, ez da helburu bat, jendarte batean bizigira, elkarrekin bizigira, ez da helburu bat. Baina bakotsak behar du kontzientzia bat hartu, eta agian ez dira bi lan mota desberdinak bat dira, eta hor uste dut agian nutxik aipatzen aldu, baina gizon talde bat muntatu zera, feminismoa aipatzeko haien artean edo horreko zerbait, azparne aldean, ez behin izokar. Ez? Baina hori da, lanak eramaiteko, bakotsak badu bere jola, biztan da, hortan, eta ara, egerrikin segi ezagun bidea, ez da kontra esan bat, emazte edo gizon zaita, da justu, erdugula elgerrikin anizikatu, kontzete izanki. Aipatu duzu gehien bat Eskolegia Zuzenean festivala, besta giro eta beste, baina badakigu ere Baionako Unibertsitatean, fakultatean, emaiten dituzula klase batzuk. Zer nolako begirada senitzen duzu, haute duzu batzutan emeia ohiu egiteko diskriminazio momentuak senitzen baitituzu edo ez? Ez zaut gertatu eni. Gero behar jakin ere unibertsitatearen giroa berez hierarkikoa dela. Ola baita, badira irakasleak, gero metro de konferentzia zakin egiten, gero ikasleak nibezala emaiten dituztenak klaseak, eta diadanik bada hierarkia bat, eta egia da gehienetan gizonak dira irakasle handienak edo diplomatuenak, eta hor sortzen da hierarkia bat, ez dut aipatuko agian Baionako fakultatearena zen, eta bakrik urte bat hor nizala, eta ez dut esperientzia handik hortan, baina badakit Quebecen hor atera dutela ikerketa bat, eta erraiten zutela ehuneko hirurogeita hamarrak ikasleetan jasatzen zuten haien
zuzendariaren, doktore zuzendariaren zagit jazarpen bat, edo hola. Orduan, bai Quebecen da, baina jendarte occidental bat da, eta ustez konparatzen aldira shifte horiek, eta nahi izatzen aldira, eta horako iketak eramaiten aldira hemen ere. Orduan, ez dut deus erraiten baionako fakultaria buruz, ez dut aski ezagutzen, baina kasu eman behar da, eta ustez zailagoa da, emazte bat izanki, erakasai izaitea ere, horako ingurumen batean, batutan agian ez baitzira serioski hartua, edo... Zer behar liteike, zer egiten algenuke, bakoitzak gauzak aldarazteko, dakit nebraz zabalegia da, baina zure begiradatik, zure ikuspuntutik. Agian akademikoki, jadanik liseotik ez hainbeste bideratu ikasleak eta lagundu zinez edozein bide hartzea eta hori, eta pentsatzen dut ez dela orientazio lan hori ez dela guraino eramana eta gehienetan ikasleak ez dakite zer nahi duten egin eta joiten dira leku batzuetan non emazte bazera egin duzu gehiago erizain, ez dut deus egizainena orka eta erran bizki errata eta ez dut hori izan antzen maiten. Baina xifretan argigarria da nola ez den parekatua. Eta agian lan hori behar da intzinetik hartu eta kulturalki aldatu, gure ohitura sozialak aldatu. Ez dakit ez dut soluziorik, baina noartzen dira lan handiak badirela egiteko, oraindik. Bai. Manen dugu hitza Pantsika Telediari, goiztean erraiten ginuen, koreografo, dantzari, talde kudeatzaile ere, gehitu nuen, familiako, nola egiten duzu, egunerokoan, nola lortzen duzu? Denak bezala, uste dute? Hori da, denak bezala, baina pixka bat zure esperientziatik. Ontsak konpartimentatu, dena agendan puntatu, eta intzina. Eta gorputzari zentratzea. Hori beharrezkoa nuela atseman nuen nera bezaroan suertez, errandut leheno. Eta bai emazte bezala etorri naiz ez munduntara. Baina azkenean nire baitan onartuz energia desberdinak, uste dut gehiago dutala nire aitaren nola esan dut ez maskulinitatea, baina aurrera jotzeko joera eta ez dakit orduan fluiditate bat atseman behar da ez bakoitzaren baitan. Eta mementu berean gorputza... Juste un instant. Qui reprenne. Qui puisse reprendre la traduction. Ouais. Voilà, c'est bon. C'est bon, mais t'es perturbé là. Téléphone perturbé. Gorputzari lotzeko, hori energia ezberdinak bai maskulinoa eta bai femininoa dugula gure baitan, baina berez ere gure gorputza plazerarekin ere aintzinera joiten dela ez, eta emazte edo gizon zarelarik, agian aukera guziak daude zure aintzinean, baina autu batzuk egiten dituzu zure burua garatzeko eta aurrera jotzeko aukeran ez. Eta orduan nire lanean beti nahi izan dut fluiditate hori atseman. Niretzat importantea da gura garela, gorputz mailan, eguneko 75 uste dut heldua garelarik, eguneko 80 aurra garelarik, eta uste dut esango dut, hezkuntzan oso importantea dela bai mutikoak eta bai neskak, eta uste dut, taileran ditut maiz mutikoak, dantzan, uste dut zailago dela mutiko gisa garatzea zure burua ez eta neska gisa.
atxitzen dugu hori, gogoan. Bai, sensibilitate sakon hori emazteri edo emazteen ikur bat dela esaten dugu, altxor bat, agian, bai, ez dakit. Eta nik uste mutikoi ukatzen zaila. Eta suertez, alaba izan dut. Eta alaba arras maskulinoa. Ez arras, baina esan nahi dut horako nortasun marrazkitzaile eta hirugarrenean da. Eta nera bezaroa pasatzen ari eta amagisa ere iratzen duzu hortik pasazira, baina ez manera berean. Eta mutikotxo bat gibeletik, arras gozoa, sentsiblea eta musika ezin zuen egin, futbola egin behar zuen, eta hori argi zuen. Ordan usten duzu, bakoitzak nola atxematen duen bere bidea mundu honetan, ez da eski erresa, eta nola lagundu, eta uste dut, hezkuntza mailan, izaki bakoitzari uzti behar zaiola lekua ez, eta hor, erakaskuntzan edo mundu hortan ari zaretenak, ze ardura ez, uste dut, empatia hainitz aipatzen da gaur egun, baina uste dut egiazki bakoitza zer den hartzen. Eta orduan, sentitzen naiz emazte, eta kriston esperientzia bialdiz bizi izan dut erditzearena, bai, zinez, izan da fisikoki nidantzaria naiz, eta orduan berez, hori bizitzea laguntzarekin, baina nahi gabe, produkturik gabe, sekulako esperientzia da, baina hor ere, esango nuke gizontasunak baduela bere lekua hor, emazte bat bakarrik hor zaila izan behar da, hor hareman estu bat behar da uste dut gizon eta emaztean artean gauzak aurrera jotzeko, eta gero, ez dakit, emaztea Euskal Herrian, munduan ere, ura garenez mundu osokoak gira, eta ez dakit zoi izan esan, problema bat bezala bizitzen dutala, emazte izaitea, bai batzutan bai, baina beste batzutan ez, baina uste dut gizonek ere dituztera beraien arazoak. Lan mundua ez da erresa, gaur egun, eta ez da sekulan erosoa izan nire ustez. Orduan, erronkak behar ditugula hartu eta suertea dugu ala ere jendarteak onartzen du hemen emaztea publikoki azaltzea. Baita beste herrialde hainitzetan horren kasua. Eta orduan, horrekarantz joan behar garela, baina esango nuke ere, pixka bat, deabruarena egiteko. Ez dugula guk emazteok egin behar, justuki jasan duguna urteetan. Orduan, uste dut hor, zerbait eraikitzaile eta horrekaturantz joko nukela hitza hundiek beldurtzen nauterako eta nahiago dut saiatu harmonia bat sortzen. Hori saiatzen naiz egiten nire lanean. Ez dut etiketen beharrik izan daitezen gizonak edo emazteak taulan zait hainitz inporta, gero eta gutxiago nire lana bideratzen da sorkuntza abstrakta naiz eta hor azken boladan justuki bihotz bi izeneko pieza bikote baten historioa taularatu. Baina hor ere dena da itzakia, dena da figura. Azken finean ez dakiguian Chloe dantzarisak ez zuen maskulinitatea eramaiten eta hoian dantzari gizonak ez duen feminitatea eramaiten. Nahaste boraste sortzen. Hasteko arazorik gabe. Arazoak beti bezala, denok ditugun bezala, eta
baina, ez dakitean, arazotxoak dira niretzat. Agian gero suertea dut mundu artistikoan nabil eta agian desberdina da, ez dakit homosexualitatea gehiago onartzen da, bisexualitatea ere, horako gauzak gehiago onartzen dira, orduan ez dut egan nahi idekiagoak garenez, baina agian ez da hortik pasatzen afera. Erran dut ere doidoia, eta hemen batzuen kasua baita ere, kudeatzaile ere, edidale konpainiaren kudeatzaile eta kudeantzaren gibelean ere maiz gizonak txemaiten dira. Emazte bezala, kudeatzeko molde berezi bat baute duzu. Baina bakizu familian lehen guzuen premua naiz, beraz, niri tokatzen zaitu horren koordinatzea. Etxean ere premua naiz beraz ara, eta orduan, ez da biziki aldatzen afera. Gero bai, batzutan burua izaitea, nuke gogoa bigarrena, hirugarren edo eramana izaitea. Eta baina gertatu izan zaidalarik dantzan ere, bikote lanetan oso zaila naiz kudeatzeko. Orduan, uste dut dela gehiago postura bat, eta uste dut denon postura onuragarria dela talde baten osatzeko. Eta zure naturaren kontra jotzea ez da preseski erresen. Orduan, tokatzen zait kudeatzen, eta agian tokatuko zait ez kudeatzea, espero dut hori orain. Baina emazte izaitea, uste dut alde batzuetatik gauzak desberdinki ulertzen ditugula, eta hori ere aberasgarria dela nonbait talde bat kudeatzeko unean. Ez nuke eganen humanuagoak garenik, ez nahiz oso zio. Uste dut emazteak ere biziki gogorak izan gaitezkera, baina bizitza gogora da. Orduan, baita batzutan, aurrera, jolea. Interesgarri eta gogoetagarri, Maialen, zu aldiz ginekologo bezala, gehien bat emazten mundu hortan murgildua zira bete-betean, bakoitzaren intimitate hortan ere sartzen, ateratzen, borrokatzen. Dena ikusten da, nahi nuke egan lehenik, nik amatxireak beti mailean jaten zutelako horikin. Ez sukaldean eta gu beste partean. Nik egan dut istantzean, mugimendu... Egan dut ostean, mugimendu bat, handi bat, ene gazte denboran izan dela. Eta egia erran, ene amertxiren bizia eta enia, ez da bat ere berdina. Hortako, emaztek, batute zerbazu, eta ni enegrina, eta ez da tipia, enegrina zen krisamemento bat pasatzen dugu, basatu ditugu beste zonbait, eta nik uste emaztek galtzen dute pirka-pirka ukan dutena. Lehenik lana, bazten lana denentzat. Oai, ez da lana denentzat. Nork hartuko du lana, gizonak hartuko du lana. Eta ora pirka-pirka, batira zer batzukola, emazten problemak dira, eta ene ustuko ez dute
hartzen behar bezala. Lehen problema bat bazelaik, kolektibo bat bazen gibelean. Eta orain, bakotsak behar du bere kasua hartu eta egin hola bere ikusten da sindikateak gutio badute lan, zen bakotsak nahi du bere moldean egin sortu, bere moldea jali problematikoa. Eta ene ustuko galtzen dugu hori zen problemak ukanen ditugu eta kolektiboak ez barimatia gibelean ez gira abantzatuko, ez gira joanen eta galduko ditugu ukanatugunak. Eta ez da problema tipia eta nik uste lehenik kunen falta da. Zen bakotxak ikusten du telefono mugikorraren falta. Zen denek ikusten dugu nola egin, unekin, eta bakotxak joaiten da seka bere erantzuna. Eta orduan uste pentsatzen dute ez dutera besteren beharrik eta behar horik bada. Eta kolektibo horik behartia behiz jali nunbeitek zen nik uste emazteak galduko dute fite eta gero izanen da denbora anitz behiz ukaiteko galdu dena. Eta ikusi behar da, erraiten du denak ekologiaren buruz gira, eta bainan emazteak erraiten du, eta gizonek ere berdin, menik jaten dut bio, jaten duzu bio, zuretza da hori, eta ekologia ez da guri buz, ekologia denen zat buruz da. Ez da gure problema, denen problema. Eta ikusten dugu, nola jendeak erraiten dute, ekologian ez egiten dut behar dena, jaten dut behar dena, besten dako zeiten duziek. Ez da gure problema, denen problema da. Erraiten duzularik kolektiboak behar direla sortu, zer nolako kolektiboak, emaztek behar luzkete horiek sortu, zer behar konkreturi adibidez erantzuteko? Emazteak gizonek barnean zenako ez. Lehen gu gazi eginelaik eginen kolektiboak bazen, eta bazen mutikoak ere, gizon gazteak barnean. Eta guretzat alizien lanean, normalki. Zen uste nubait pentsatzen zuten, ez dela normal. Eta ze behar konkretu edi edo ze problema berezieri erantzuteko sortu behar litaizke kolektiboa? Nik ez dut horiak bastuik egiten ahal, bakotsak behar du bere lantegian, bere zerean ikusi nola beste di erran, denak betan gira krisa hortan, eta beste krisa izan dira, eta zendako denak ez bakarrik gure kasua eman haitinean, denena, ene kasua bestearen kasua da. Eta hori Euskal Herrian, baina ere... Denetan ez da berdin, ez da hemen gu problema, hemen badira, berba baduko berba gehiago hemen nola erran solidarite, elkartasun.
Zuk ezagutzen baituzu mikroa eman aintzin deitxer hori, zuk ezagutzen baituzu ala ere Afrika, Maialen, uste dut, parekatasun bat egiten ahal ote duzu, Maialen? Nik uste Afrikan, ikusi ditut, eta ez dute fitxek, ez dute, eta hanitz egiten dute, eta emazteak hanitz egiten dute. Eta hori ez da, zer denetan bizitzeko moldean, jateko moldean, hatxemanen dute nola egin. Ikuritzen zauzu, libertate gehiago badutela han, naiz, zaitasun gehiago izan ere, baina justoki ateratzeko eta... Libertate ez dakit, badute indarra handi bat, badute badakite bere gehin dela, eta behar dutela, badutela haukak, badutela herri bat, eta inbehar dutela. Margi? Ginen dira galderak ondotik. Bagi zuberdia. Bai. Hemen gauza anitz erranda eta gogoeta anitz piztu ere entzundako gauza guzti horiek. Ni emazte gisa noski gogoeta anitz eraman dut ere irakaskuntzan ari bainaiz. Hori baitut lanbidea. Eta irakaskuntzan gure segaskalmentzat eta proiektu hortan euskarazko irakaskuntzan saiatzen gare. Benetan intentziorik onenarekin berdintasun bat edo behintzat bai mutiko eta bai neskei aukera berdinak eskaintzea eta olako joera sexistarik ez egitea. Erraten dut saiatzen garela eta ni ohartzen bai naiz eta kontziente izan, naiz eta asmo hori euki lerbatzen naizela oharkabean askotan. Hain da sartua gure baitan mekanismo batzuk, hain ditugu barne-barnean, sartuak duen oharkabean ere errepikatzen baititugu. Neska txiki bati ze politazaren errango diogu, lehenbizikoan. Agian mutiko bati ze indartsua zaren, aterako zaigun bezala. Gauza horiek sartuak ditugu hain aspalditik gure baitan, ez? Eta, asmoa dugun arren askotan lan anitz, oraindik lan anitz dugu egiteko. Gero, iduritzen zait, gure seme-alabak haziak izan diren moduan, eta haiek ibiltzen diren giroan behintzat, emaztearekiko errespetua uste dut badutela. Hor ere, intentziorik onenarekin egiten ahal diren hanka sartze eta guzi noski. Baina uste dut hala ere badela entzinamendua, Euskal jendarte honetan, gure gazteak, behintzat, iduritzen zait, harremanetan, dituzten harremanetan, nik baikortzat jotzen dut. Elkarrekin nola bizi diren ikusten ditudanean. Orai, uste dut ez dela inoiz irabazia. Gure drama nunbait izango ezote da emaztea munduan gehiengoa izanik ere gutxiengoa bezala konsideratua izatearena, ez? Eta gure historian errepikatzen da Euskal Herri batean bizi gara, herri gutxitu batean, eta hizkuntza gutxitu batean bizi garen herri gutxitu batera. Orduan, zinez, ikasi behar dugu erresistentzia moduko bat. Eta niretzat, lehen aipatzen zen lurraldetasun hori edo territorioarena, Sarrionaindiak, Joseba Sarrionaindiak biolarik lurralde libre bakarra euskara dela. Niretzat hori bai dela, nire kasuan esaldirik justuena. Benetan hori dugu jorratzeko,
gure lurraldea hori da, hori badugu, hori transmititu, denek elkarrekin aldugun neurrian, gero nik zer ekarpen ukat dezaket, gero nire artistiko, alderdi artistiko horretan. Aipatzen zenuenean itxaro unibertsaltasunetik intimora edo partikularrera egiten duzun bide hori, niri iduritzen zait nik nire kasuan zeharo alderantzizkoa dela. Bide edo artistiko modu hori dut barneko sentipenak, emozioak, dudan errealitate hori jasangarri bilakatzeko errekurtso bat, eta oso intimotik abiatzen dut. Eta harridura handia da, intimo hori gero joaten dela eta unkituko duela, emozioak zeharkatuko dituela, enbat jende edo oihartzun bilatuko duela beste pertsonengan. Eta orduan bilakatzen da, intimo hori universalago edo egiten dela denen eskura bilakatzen den neurrian beste zerbait bilakatzen da, ez? Gero, egia da, nik ez dut erraten al, emazte gisa sufritu izan dudanik, eta noski nik ez dezaket hori erran, baina ohar batzuk gara ere entzuten dira, kantari gisa konposatu idatzi eta kantu egiten dut, eta maiz, etorri izan zait, askotan gizonezkoak, ratera, uste, abots polita duzun, eta hori, eta esker, eta kantuak norenak dituzu, nireak, bai, hitzak idazten dituzu, bai, eta musika nok egiten dizu, neuk, bai, eta hori, baina harridura puntu bat, agian gizonezko bati gertatuko elitzaiokeena nire ustez. Baliteke, halako gauzak dira, nahiko anekdotikoak, baina bentsat suertea badugu, eta nire kasuan noski inkonsiente kolektiboaren pizua dena dugu. Tradizio baten fruitua gara, eta tradizio horrek moldatu gaitu biztan dena. Baina nik zertasunik handienak nire buruarekin izan ditu, eta da, baimena, zilegitasuna neuk nire buruari eman behar izan diot. Uste dut, badela hor beste alderdi bat nire kasuan etorkin sentimendu hori txikitatik bizi izanak, nire baitan olako itxipen bat, olako debeku bat, inkonsientea, inok ez dit, ezingo nuenik nik ezer egin, baina nik nire buruari itxin izkion hainbat ate ez, eta horrek denborarekin gero joten zara pixkat gogoetatzen, ulertzen, zergatik, eta berandu bada ere, noizbait irekitzen da, baina uste dut hori emazteok badugula noski lana, badela borroka hori, baina erantzukizuna handia dugula ere, gure semeak guk hazten ditugu. Beraz, etxean gure semei horiekin dugu lan egiteko. Eta horregatik, baikor naiz ikusten baitut, nik bi seme ditut. Eta bi seme horiek, gainera, etxea goiti bera antolatzeko, beren bizia, beren seme-alabez arduratzeko, pertsona, responsableak dira, eta errespetua handia diote beste emazte inguruan dituzten emakumei eta alabei eta aurrei, orduan, zer nahi dut, gu ere, bai, eta noski, eta borrokatu behar da, eta aldarrikatu, eta salatu, eta noski lan asko dago. Baina seme guk hazten ditugu,
Orduan, gure esku da ere, uste gauzak aldaraztea. Hala, Mairen ondotik, Anutzi. Mairen hitz batzuk eta pentsik ez Maialenak ere, beraz, bortizkeria sexistaren kontrako kolektiboaz eta angola mintzatuko naiz, baina esan behar du pizkat hartan sartu nindutela, nik ez dut jasan, edo ez dut sentitu, jasan biztan da jasan dudala nahi gabe, konturatu gabe. Baina ez dut sentitu olako sexismoan eringuruan txikitan, aurraldian, etxean bakarrik aurrideak danak aizpa ginen. Gure amak inoiz ez du sukaldean denek bazkaltzen genuen, baina zerbitu ondoan, nik ez dut hori ikusi, emazteak kanpo beraz, besteak zerbitu ondoan bazkal dezaten eta herrian uste dut ezela egiten. Eta eskolan ere, frankismo garaia zen gurea, eta hortan ezen eskola mistorik ezen, beraz, eskolan ere neskak neskekin, naiz eta aurrean bagenituen ondoko aldameneko eskolan bagenituen mutilak, eta ikusten genuen gu baino astuagoak zirela, baina batzuetan haien beldur ginen, baina ez gara gu ere sekula bereter izan, adibidez, haiek bereterrak ziren, jainkoaren aldareraino hurbiltzeko eskubidea bazuten guk ez genuen hori, baina ez dut bortizki sentitu. Eta gero, esaten du Freudek esaten zuen neskatila guztiek kastrazio, zakilik ez dutelako, kastrazio konplexua dutela, nik ziur naiz, guretzat askoz gehiago balio zuen titipare batek, dozena bat banparinak baino. Segur da. Eta guan mutilak ibiltzen zinen, basagarren baten bali badidazu, pitirina erakutsiko dizut, eta bostak jola gutiro. Alere, beraz pizkat handitutakoan konturatu nintzen ja maioriarekin, adin maioriarekin, bai, injustizia izugarri handia bazela, emazte eta izoren arteko desberdinkerietan, eta beraz, gero, askoz geroago, hasi nintzen, pizka bat militatzen, ez militante oso izan, halako kolektiboan. Kolektibo hortan, beraz, esplikatu dut, 2000 garren urtean izan zen mundu martxa, emazten lehen mundu martxa, eta orduan, kolektibo hortan, beraz, bortizkeriaren kontra eginez gain, pentsatu genuen, bortizkeria hori oinarritua zela desberdinkeri orokorrago batean, ezta? Eta hasi ginen hizkuntza generoa, gero aipatuko dut ere generoa, baina orain genero gramatikala edo hizkuntzaren generoak. Guri esaten dio, frantsesez ere bada, orain la langue inclusive horrekin zer kalapitak sortzen ari diren akademiak dio, kasik hizkuntza asesinatuko dela olako inklusioa egiten balin bada, beraz, gai benetan oso mingarria omen da, ez luke behar, baina gai mingarria da. Orduan guk proposatu genuen, esaten digute, euskaraz ez da genero gramatikalik, egia da, euskaraz ez da genero gramatikalik, baina bada genero semantikoa, baditugu emazteak eta gizonak, baditugu anaiak eta arrebak, baditugu askoz gehiago, baditugu, bai, generoak baditugu. Eta gure inguruan, ez dakit pelio nola itzuliko duzun hori frantzesez, bada gizon, eta gero bada erro semantiko bat gizonaren gainean eraikia edo hartua. Eta gurean soziedadea esaten zen gizartea, eraz gizonekin egina. Orduan guretzat gizonekin egina den, filologo batzuek esaten dute ez giz hori neutroa da. Ez da bat ere neutroa giz hori. Hori filologikoki eta bada maskulinoa da. Eta giz horren ondoan, iparraldean batez ere eta Nafarroan, bada jende hitz bat. Eta jende hori arras neutroa da.
Eta neutroa da gure hizkuntzaren altxorra. Eta neutro asko badugu gure hizkuntzan kasu horietan. Maskulino eta femenino direnean, normaletan badugu maskulino, femenino eta neutro. Eta itxarorekin ni neutraltasunaren alde naiz. Bada jende. Orduan, kolektibo horrek 2000. Urtean proposatu zuen gizarte ordez jendarte esatea. Anaitasunaren ordez, frantsesez baden fraternite, sororite, ez da anitze. Euskaraz ere bazen anaitasuna, anaia frère da. Eta aizpa da sœur. Baina guk bada euskaraz, beste hitz bat oso ederra eta da aurra, aurridetasuna. Beraz, ez anaitasuna, baina aurridetasuna. Eta gizaren gainean eginik, beraz, emazte eta gizonak hartzen direnean giza baztertzeko proposatu genuen. Hasieran kalapitak izan ziren, batzuk esan ziruten marxista, komunistak zirela eta Euskadi komunista egin nahi genuela eta holakorik izan ziren halako resistenzia batzuk, baina azkenean aski ongi onartu zen sistema hori, beraz jende erabiltzea. Eta gaur egunean hemen entzun du askotan jende hitz hori, baina oraindik ez da arras irentzi. Eta froga da, periodikoki ateratzen direla gizon batzuetan filologoak, batzuetan akademikoak, esan ez horrek kalte egiten diore hizkuntzari, jende hitz latinoa dela eta giza hitz guztiz jatorra, euskal jatorra, eta, baina, bueno, aski ongi da gauza. Egualdean, ez da, iparraldean aski ongi da, baina, bueno, egualdean ez egin. Eta gero ez dakit pizkan 2 minuto gehiago dudanez, bai. Aipatu nahi duk ere genero ez bakarrik gramatikan, baina genero bizitzan. Eta hor, genero kontuak, beraz, emazte eta gizonak izatea, sexuak, maskulino eta femeninoa izatea, gauza izugarri odoltsua izan da munduan. Hemen daukate emazte bat, orain hau aski berdia da, emazte honek badu haur bat transexuala eta kontatzen du zer sufrimentua izan duen eta zer problemak mutiko izena du pertsona horrek, baina neska izan nahi du eta zer problemak dituen. Eta orduan, problema horietariko bat da, nortasun agirian markatzen dela sexua. Nortasun agirian sexua markatzea guztiz arbitrarioa da. Garai batzuetan, edo leku batzuetan, erlijioa ere markatzen zen. Beste batzuetan, larruaren kolorea. Ez dira bat ere onartzekoak hori. Eta nik uste dut, ez ditugu problemako lan, ez digo irtenbidea emango, baina ikusirik jende batzuek zer problemak dituzten identitate paperetan aldatu behar dutenean izena edo sexua, nire ustez proposatu behar da hori kentzea. Dosier medikaletan behar balin bada sexua ados, baina estaduari zer inporta zaio. Orain, eskontzak egiten aldira berdin edo bisexuekin. Orduan ez da bat ere pertinentea hori agertzea. Baina orain, maiatzontan, tribunal, zer da koiko tribunala, Frantzian, nolizura duta, konstituzionala izango da, ez, la Cour de Casación, bai. Ukatu du, batzuek eskatzen dute 3 sexu edo 3 genero onartzea, maskulino, femenino eta neutroa. Bueno, erdipurdiko irtenbidea da, baina nire ustez irtenbide radikala eta simpleena gainera da mentzio hori aztertzea, ez kasurik ez egitea, erlijio hori kasurik egiten ezaion bezala. Eta hori da nire amets, nola esan nire amets sekula ikusiko ez dudana da, generoak kentzea bizitzatik. Ez genero kategoriak, neskak ez dira politate eta mutikoak azkarrak, bakoitza pertsona bada, jende bada, eta
jendetasun hortatik nahi duena egin dezan. Nahi baditu petentak jantzik, petentak janditzen, baina sexuari begiratu gabe. Nahi badu makillaia egitea egin dezan, baina hori gustatzen zaiolako ez mutila edo ez neska delako. Hori da nire amets utopikoa. Bravo. Eta bizko eman hain zinitza, ba ote dira kolektibo feministak Frantzian, munduan, Europan munduan bide beretik ari direnak eta agian elkarrekin ere emanez eskaera hori, borroka hori utopiatik realitaterat bihur daiteke erreskiago. Ba, dira, bai, egia esan ez dakit zehazki badela espresituki hortarako talderik, baina aipatzen da gauza. Baina gehiago aipatzen da hirugarren sexo. Baina jadanik, zuk markatu balin baduzu, ezarela ez gizona, ez emaztea, jadanik nunbait, ez duzu zertan agertu, zuk zer sentitzen duzu? Nola sentitzen duzu zure natura? Gizona edo transexual, edo batzuetan bat eta bestetan bestea. Ez duzu zertan, obligazio hori da, nire ustez, ezin onartuzkoa. Eta neutro markatu behar izatea ere obligazio bat da. Eta nire ustez hori ere kendu beharko litzateke. Baina orain gehiago entzuten da, errebindikazioa da hirugarren edo sexo neutro hori aipatzea. Gehien, nik dakidan ez, baina ez dakit sobera. Bai? Sentitzen dut. Pantxika. Sentitzen dut, agurtuko zaituzte. Pena dut joaita zen da. Uste dut. Baina. Mila esker. Mila esker zen pantxika. Gazien, eta Leonidi emanen diogu hitza. Janik hainitz gauza entzunik, baina oraino entzutekoa. Hortien, iskertuko niz, zue gartia postu emaitea, nula zue bizitzak eta zue lanak eta bizitu dien gaizek, zue gogota hasi diet. Hortien, enebidia errandeziet, hatxartenean, izan da eizain eta politiko bide bat. Presentatu niz 6 aldiz, hauteskundetan, sehaskako handereinoekin, laboai sindikalistekin, eta bar, ene unguian ezagutzen dutan jentekin eta haiekin gizarte manera bat edo ikus pundi bat partekatzen denekin. Hastapenean, erran nahi nuke, frantsez erraiten da, naturak ez du maite hutsgunia. Ordean, emaztek badute hutsgune betatzeko, sogin dezagun egunko herri elkargoa handi horrek, badu bere ehunta behogeita hamazortzi herriko ordezkai, kudeantzan bada lehendakai bat, eta 15 lehendakai orde. 15 lehendakai orde hoietan bada 3 emazte. Eta gizartian, jaleike, emaztiak numbre berdinean dira, eta goaxigo ere, zen eta bizitzeko esperantza luze xigo behitie omen. Beste gaiza bat, errana da, kolektiboki behar dugula gaiza hanitsi bu eman. Eta hoi segur, eta kolektibo egiteko nik edien dut, untsa juiten zaitan bide bat politika. Zen eta gue artiketa bat proposatuko deiziet, goizuntan jeikizidelaik, gutarik bakotsak izan gizon edo emazte, bagunean 14 funtsesko beharune. Eta hoi, eizangoan aiden ikerlai batek zerrendatu dutu, eta eizan estudio egiten delaik ikasten dugu. Ordean, pentsezazie bakotsak eia ados zidenez. Goizuntan jeikizidelaik bazunien hatsain hartzeko beharunia. Jateko edatekoa. Korpitzain barneko gardiketain egiteko beharra. Ebiltia eta moitzia libroki. Lo eta pausu beharrain egitia. Bestitzia, desbestitzia.
deitzen da, gentiain autonomia. Korputzain berotasun heimunien etxekitzia. Garbi eta sarri izatia. Langeretik kanpo bizitzia. Bestekin hageman emaitia eta ukeitia. Euskaz, frantsesez edo munduko edo zuinari mintzagetan. Bere baloren arabea gaiza egitea. Helbiden lortzia edo bere burian nahikuntia inabea edo lanain bidez eta bar. Inganatzia eta ikastia. Hoik dia individualki bete behar dutugut beharrezko gauzak. Hoiko ho zatika hartzen bali matutugu eta algarretatzen gizarte xede bat eraikitzen ahalda. Soniz goetzultzaliai. Ados. Ordean, hartzen badugu, sanoki jatia eta edatia, aipatuik izan da, sanoki zer egan nahi du. Nola ekoizten da, zer ekoizten da, eta eganik izan den bezala, sumat jentek sanoki jaten eta edaten ahaldie. Ze politika huraintako, ze politika jateko sano batentako, mundu osoaintako, zen eta oso abeatzgien herrialdetan, zinez trebegia, beste herrialdetan dien gaizen hartzeko ahal bezain merke gutien ahaloz, ahal bezain merke, eta guk zer eskentzen deiegu ikusteko. Hartzen balin bada, lo eta pausu egiteko, lanxerretai kanpo bizitzeko zuzena, zer erraiten ahal dugu jakitez gaur, egun eta 40.000 jente badatekila Frantzian kanpuan lo egile. Emazte gizon haur. Eta azken adibidia ikastia. Horrek, bai droit de l'homme delako hitzarmenak, bai droit de l'enfant delako hiutan hogei urte elkidien onuko hitzarmen horiek, erraiten dekie, gizonek emaztek haurek sortzez zuzen hoiko horro bat utie. Bena ordian, nula ikasten ahaldu, kanpuan lo egiten dian haur batek, edo aterbe txar batetan lo egiten dian haur batek, hainamak zer egiten ahaldu, edo haren aitak zer ikasten ahaldu. Ordian, erraiten badeizie politika zinez komplikatu dela, ena behar dela txurutoki egin politika egiteko, ez ena da formula bat, prototipo bat, bena biziak jakasten deiku, ez giela horro modeloan bizitzen ahal, desberdin giela, beraz zinez intresgarri dela, abiatzia funtsesko gizarte baten beharunetaz, eta hor dela emeki eraikitzen. Nila guai mundutik horaniz, familia handi bat ginen, kusi eta bar, 6 haur eta 8 jente etxen, amaniguiak kamenet txokoan jaten zian hola, eta beti ene haur denboako begiekin hainintzan. Bena, amaniek hor jaten du. Ez delakoz guekin mahainin jarri nahi, ala hobeki kontrolatzen gutiarakoz denak. Ez dut arrabostik, ehun urte eta lau hilabetetan zenitu da. Hori badut hauz bizi esperantza abosigo. Hola. Ordean, besteik zer egan, oso baikorki ikusten dut emazten parte hartzia oaiko egunean, eganik izan den bezala, jakaskuntzan, berezik gu herriko jakaskuntzan, hartatu dut egun batez ene lanak permetitu dut hageman sakonen eta luzako hageman ukeitia berezik jendea dinetakoekin. Eta bazen hor nafarratik jenik emazte bat, eta oso botzik zen erraiten zek. J'étais très contente d'avoir le français.
de savoir le français, d'avoir appris le français et d'avoir pu devenir institutrice. Mais si vous savez, Léonie, ce que je regrette de toute ma vie, une chose, zer, holako herri batetan, pausu denboan, herriko eskolan ezartzen zutian, berrogei haurrak herrokan preopin gaztigatuik, ikitu gabe, zen eta euskaz mintzatu behitzien eskola denboan. Hala, ordean, uste dut, norbeak huts bat egiten badin badu edo bazaio untsa, beti bizi aldatzen ahaldila, eta nik espantsa dut eta ikusten dut geuak eta habo emazte implikatzen dela politikan, gizon emazte politika, emazte hitz bat da, frantsesez pu, emazteki hitz bat, genre delakoan, eta zinez kunteniz, zen eta geuak eta habo emazte sartzen behitia, kolektibo eta hoieta. Hene, udu zait gizarte bat, ez dela untsa juiten ahal, erdia hasten bali badu edo erdia ez bada parte hartzaren. Besteik zer egan nezake, bada bake prozesus handi bat, tiala denboa guti maulen antolatu dugu kiristi talde batekin, atxik behituzekin gaihaldi bat, eta hor ikusi dugu zun bat sofrikaio sortzen dian gerla giro batek, eta zinez plazeekin ikusi dut zumat importanten eta zer itxua igorten diane mundu zabalai, bake prozesus batetan bizartia osoik mobilizatia delaik, hoi egiazki zuzen balin batutugu gaiza hanitz, zuzen dugu bakian bizitzia. Eta uste dut hortan bukatu dutana.